Zorionak bigarren postu batik, kontatu jazu pixka nola ikusi duzun karrera? Eskerrik asko. Karreria oitzuta gaena baino luzia guazan. Eta, bueno, hasieran egisa esan lehenengo beltia nahiko tranquilen du, nik uste danok kilometrajeakin horri behira. Eta gero ja bigarren bueltatik aurrera ja ritmoa haunditzen junda. Eta azkenengo bueltan Vitoriako portuan ikusi dut grupotxoa da aurreak azoia garrela. Aukera ona ikusi dut aurrea itzeko. Aurrea ju naiz eta bueno, gero eskapadia poliki apurtzen junda. Aurretik zerenak harrapa ditu. Eta bueno, zaldi aranen gero irabazlia izen jatzegi. Baina bueno, oso guztua bigarren postuakin. Espero zenun hor aurren ibiltzea, nola ikusi duzu hasieratik karrera? Bueno, espero, beti daukaz esperantza hori ez, egisa hemen nivela altua gala. Eta bueno, igual aurrean ibiltzeko olako movimentuak inbiarra dela, pelotoian itxoin biharrian, eta bueno, ondo irten jat eta oso guztua. Zorionak. Eskerrik asko. Euskara